Bueno, iruditzen zait izan direla 5 urte baino askoz gehiago. Hasteko beintzan nire sensazioa hori da, ez? Eta egia esan, azken 5 urte hauetan 5 baino gehiago ere, aurretik ere badelako hor beste urte bat pasa hor lanean ari zaren aia proiektu bat argitaratu aurretik. Bueno, 5-6 urte horietan nire bizitza proiektu honi eskaini dudan sensazioa daukat, hala izan da, ez? Eta orduan iaia aztuta daukat 5 urtetik atzera nola zen nire egunerokoa, nire bizitza, ez? Orduan egia da nahikotxo aldatu zaidala dena, zetak martxan jartzea erabaki nuen unetik. Nik uste dut denak duela eragin bat, ez? Nire sentsazioa, baina uste dut bizitugun guztia bizipenak asko izan dira. Gainera oso ezberdinak, atzera begira jarri eta 5 urte baino ez dara matzagu zetakekin. Eta 5 urte horien barruan pandemia dago ere, ez? Atera kontu, ez? Ze ikuspegi hortatik esaten zuen, nola sartu dugu guzti hau 5 urtetan, ez? Ze benetan naturalki eta gainera zetak bezalako edo proiektu musikal batek normalean bizi behar dituen edo bizitzen dituen prozesu pausu guzti horiek, agian bizi ditugun guzti horiek urte gehiagotan banantzea da ohikoena, ez? Zetakek pausuak oso azkar eman ditu, lehen da bizi bat gero bestea, gero alako batez aretu hauek, gero hau ez dakize, gero nik uste dut ito asko izan ditugula 5 urteetan denak nahiko estu, ez? Eta ez da ohikoena, kontziente naiz, ze beste bidea ere egin dut, ez? Nik uste dut asko aldatu dela zetak 5 urteetan, zergatik berez proiektuaren idiosinkrasiaren ardatzean dagoelako aldaketa, ere. Eta bilaketa prozesu bat izan da, ez? Zetaken ibilidea. Musika elektronikoa egiten hasi ginen, euskaraz, eta gutxinaka partikulartasunaren bilaketa prozesu bat gauzatzen joan garela, sinisten dut ikusi dezaket gaur egun, ez? Atzera begira. Are detaile gehiago sartu dugu, abesti, iruditeria ere aberasten joan da, baina hurbiltzen joan da gutxinaka hurbiltzen nire etxera. Hau da, sakanara, arbizura zehazki, unenura ondoko herrira, bertako detailera, azken lan honetan, ahazti jenen adibidez, unibertsuak edaten du nire biziguziko bizipenetatik, arbizuko izen propioak daude bertan, etxe izenak ere, unenuko iruditeria eta unibertso bizualaren erabilera egin dugu ere, hemen oso unibertso partikularra eta berezia eta espezifikoa da zetakek garatu duena azken urte honetan, ez? Nola heldu gara horrela, dena bilaketa prozesu luze baten bidez. Erabat asko aldatu da zetak eta espero dut hurrengo urteetan ere asko aldatzea, hori da geure helburua. Eta zetak aldatu den horretan Pello ere aldatu da, ez? Edo ez dakit, edo Pello aldatu den horretan zetak ere aldatu da, ez dakit. Azkenean nire egunerokotasuna, nire bizitza orokorrean erabat estuki lotuta dago zetakekin, ez? Beraz, noski, aldaketa zetaken jasotzen den heinean, Pellon ere jasotzen da, ez? Ez dena aldatu, ez da aldatu ni eta nik lanarekin dudan harreman erdi toksiko hori, uste dut hori ez dela aldatu, aldatu nahi nuen, azken urteetan, eta hori ez dut lortu. Orain dikor burruka garrantzitsu bat daukat. Ez du lagundu ere proiektuak hartu duen dimentsioak, ez? Haunditu den asko, zetak, eta zerbait haunditzen duanean zailagoa da hori kontrolatzea, eta zuzarenean arduradun nagusia, azkenean zaila da, zure harreman hori kudeatzea, baina egia da, badakidala hori ez dela aldatu, ez? Pena pixka bat ematen dit, badaukate erronka bat urrengo urteetarako. Eta zer aldatu den, nire obra ikusteko eta ulertzeko daukadan era, ze azkenean partikulartasunaren bilaketa prozesu hau hasi zen agian modu ezain kontziente batean, orain bai, eman diote, uste dut orain kontzienteagoa naizela horrekin, egin dugun prozesu horrekin, eta orain gainera kontzientziatik gehiago sakondu dezaket prozesu horretan, orduan hori interesgarria da, uste dut urte hauetan asko ikasi dudala, ez? Nire obrarekin eta estena berarekin eta musikaren industria honek ere nola funtzionatzen duen ere nahiko txik ikasi dugu, ze tokatu zait egotea leku batzuetan non aurretik gena izen egon, ez? Eta orduan horre ikasketa prozesu handi badago. Badaukat nik une honetan, uste dut koinziditu duela 5 urte bete diula proiektuak,
eta proiektuan norabait heldu dela ere. Uste dut aztienekin, aztien diskoarekin, hirugarren honekin badaukadala sentsazioa, zerbait aurkitu dugunaren sentsazioa, ez? Norabait heldu gara. Eman dugu identitate visual eta kontzeptualki ere eman dugu zerbaitekin entitate propioa handia duena. Hori da, guk barrutik nola bizi izan dugun, eta bueno, ikusi dugu geure publikoak eta geure zalegoak ere ala bizi izan duela, ez? Beraz, badago zer ospatu, daukat sensazioa norabait heldu garela, aurkitu dugu hor musika elektronikoa, euskara, mitologia, honen unibertso kontzeptuala, baina bai, bizuala ere, hori dena uztartzen duen zerbaitekin eman dugula, sinisten dugu, ez? Eta hori ospatzeko zerbait da, eta gainera bosgarren urte horrenarekin koinziditzen du, beraz, sentitu dugu impulso hori, bai. Bueno, maite ditugu erronkak, gure Zetaken lantaldea, lantalde gaztea da, gogo asko dauka, indar asko dauka, nahiko neka ez dina da lantaldea, eta horri heldurik, eta erronkak maite ditugun horretan, beste apostu handi bat egitea erabaki dugu. Eta, bueno, Zetakek sekula egin duen aposturik handiena, nik pertsonalki sekula egin duen aposturik handiena, bosgarren urte hurren hau, Nafarroa arenan ospatu nahi dugu. Nafarroan, etxetik gertu, etxekoekin, eta era ezin bereziago batean, ez? Show propio bat, eta egun horretarako diseinatuko dugun, eta diseinatzen ari garen show eta kontzeptualki ere nahiko berezia den espektakulo bat sortzen, horrela ospatu nahi dugu, eta hori da gure apostua orain honetan, egia esan bertigo pixka bat ematen du, baina ilusioa eta gogoa ikaragarriak. Eta noski ez dugu planteatuko beste kontzertua bezala, ez? Azkenean zerbait berezia sortu nahi dugu horren inguruan, hitzartu dugu Altsasuko Momoxorroen parte hartzea adibidez, Urenuko Momoxorroena, Arbizuko Momoxorroena, Lantzetik etorriko dira, Iturendik, Zubietatik, Tuteratik ere etorriko dira. Uste dut aldortatik oso ederra izango dela, ez? Geure Nafar eta Euskal imaginario kolektiboa hobekien errepresentatzen duten guzti horiek hemen izango direla esan dezakegu ja da, ez hori bakarrik, Erramunekin ere hitz egin dut. Erramunekin ez dugu sekula itzulera zuzenean abestu, ez? Eta badator. Orduan hor argi eta garbi apostu handi bat egin dugu. Kukai ere gurekin izango da, askotan izan dira, baina holako gumatean ere gurekin izan behar ziren, ez? Orduan apostua oso garrantzitsua da. Orduan, hemen ditugu hitu ezberdinak ere, ez? Hori dena posible egiteko, anuntziatu behar dugu hau, 29an, gaur. Gerora sarrerak salmenta jarri behar ditugu, sarrerak salgai, hori datorren astean emango da, 4an, goizeko 8an. Eta horrek ere nahiko urduri jartzen hau, zegoen hori oso klabea da ere, horren baitan ikusiko dugu zer egin dezakegun, zerrez noraino heldu daiteken proiektu hau, ez? Orduan, bai, urtarrilaren 4ra iritsi aurretik gauza asko jazo behar dira, ez? Zetakek dauka bentaja nabarmen bat. Orokorrean, nik orain arte zutalakorik bizi, baina trampa pixka bat egiten dugu. Eta trampa hori egiten laguntzen dugu geure zalegoak. Guk askotan zalantzak ditugu, ze alako mamot reto batean, Nafarroarena bezalako mobida batean kontzertu bat egiteak arrisku asko dakartza, horien artean ekonomikoak ere. Nik sinisten dut errazagoa dela Nafarroarenan kontzertu bat ez egitea, Nafarroarenan kontzertu bat egitea baino, ez? Guretzat. Horrek dakartzen arrisku guztiekin, horrek dakartzen burua uste guztiekin, eta bar, ez? Eta zerk esaten dizu, 10.000 sarreratik gora salduko duzula, eta zerk esaten dizu ez duzula zulo ekonomiko erraldoi bat egingo, ez? Halako apostu bat egiten duzunean. Ba, guri adibidez esaten digu geure zalegoak. Guk geure zalego gertukoenari eskaini diogu aukera, ba, bueno, horra hemen Nafarroarenan egingo duen kontzertu berezionetarako euren txokoa erreserbatzeko hasieratik, ez? Eta hor ikusi genuen egin beharra genuela, argi eta garbi. Geure zalegoak eman digu bultzadein garrantzitsu bat ere, esan ez gu hemen gaude, animatu eta erronka hau beteko dugu denon artean, ez? Uste dut gauza ederrari garela bizitzen, harreman ezin ederrago bat daukagula geure zalegoarekin, eta honek, segurtasun bat eta indar bat ematen dizu ere alako erronketan zeure burua sartzeko. Nik, behira, gira esan futbolistek eta esaten dut askotan, ez? Partido, ez da gize, kasu honetan egia da oso zentratuta gaudela partidu honetan, ez? Nafarroaren egingo dugun kontzertu honetan. Gainera, nik urtarrilaren 4an kontzertua egingo dugu, eta urtarrilaren 8an nik operazio interbentzio bat daukat,
eta horrek bai izango nau eszenatokitatik at hilabetetxo batzuez, batzutan behintzat, eta orduan egia esan, bai da inflexio puntutxo bat niretzat, nire buruan, urtarrilaren lauko hau, eta jarraian zortzikoa, ez? Orduan ikusten dute, arago pentsatzea niretzat dela, ja, bueno, ez dakit, futuro muy lejano, bere ala plantatuko gara hor, ziurrenik, eta erronka, bueno, erronka, alako erronka potenteak ere zetakekin planteatuko ditugu ziur nago etorkizun batean, ez? Baina egia da momentu honetan zaila egiten zaidela pentsatzea etorkizunean alako bi partidu garrantzitsu izanik berehala, ez? Arrakastaz galdetzen diate maiz, ez? Jo, arrakastarekin da ze, gora eta bera eta arrakasta gora eta arrakasta bera, azkenean nik zorionez ikasi dut arrakasta hitza berdefinitu behar dudala momentu oro, ez? Agian gizartean zabalduen dagoen arrakasta hitzaren definizioari so egiten badiot, ba ez nintzateke zoriontsu izango gaur egun, ez? Eta uste dut berdefinizioarik eta hori egunerokotasunean, ez egunerokotasunean, baina bai maiz, ez? Azken urte terdian, aztien diskoarekin loturik, zenbakiek, estatistikek eta alakoek esaten zuten aztien diskoa lehenago atera behar zela, eta orduan horre debatez berdinak izan genituen, eta azkenean kontzeptua eta nik gaur egun, diskoaren kontzeptua eta nik gaur egun daukadan arrakastaren definizioari esker erabaki genuen beranduago aterako zela, eta helburua zela disko horrek entitate bat izatea, disko horrek aportatzea zerbait, disko hori izatea, disko bat bakar-bakarrik arbizun idatzi zitekeena. Hori zen diskoaren helburua eta hori zen momentu horretan, nik hori lortuz gero, hori zen nire arrakasta definizioa, ez, momentu horretan. Orduan, horri helduta, horrek lagundu dit askoz zoriontsuago izaten azken urtetan, ez? Orain berdefinizio bat egon behar da berriz, ez? Hori bizi dugu, agian hori arago eraman daiteke ere eta arrakasta ez da izango espero dut behintzat nire buruan nik ariketa hori ondo egin alizatea eta arrakasta nire arrakasta definizioak ez egitea bat adibidez Nafarroarena bete edo ez betetzearekin. Noski betetzen badugu, ederra izango da, hito bat izango da, ikaragarri postuko nahuen hito bat, baina espero dut, arrakasta eta zoriontasuna, beste zesta batzuetan izatea kokatutanik, ez? Orduan horri helduta, etorkizunean, zuk esan bezala, ondo esan bezala, espero dut, hainbeste ez so egitea volumenari, baizik eta gauzak nola, eta zertarako egiten ditugun, ez? Horri so egin nahi diot, hori da nire helburua, uste dut ari naizela, ari dela argi eta garbi kontzeptua eta proiektuaren idiosinkrasia gailentzen formaren gainetik, zetaken, eta bide hortatik jotzea espero dut.